Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi gonbidatu izanen ditugu. Lehenik eta behin Emaspek kooperatibako Ander Eseberri etorriko da eta ondoren etxe honetako ohiko kolaboratzailea den Patxi Urrutia. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1726ko ekainaren 14ean Charles de Coulomb, frantziar fisikaria jaio zen. Gainera, ekainaren 14ean ere, 1864 urtean, Alois Alzheimer, alemaniar neurologoa jaio zen. Bestalde, gaurko egunez, baina 1928an, Che Guevara iraultzailea jaio zen Argentinan. Hau, data ofiziala bada ere, egiazko data hilabete azkarrago izan omen zen. Eta azkenik, ekainaren 14ean ere, 1961an, Boy George, Kultur Klub taldeko abeslari britaniarra jaio zen. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Nafarroako 32 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, 8 egunez jarraian foru erkidegoak ez ditu COVID heriotza berririk erregistratu. Gobernuak eta Aspatzen Navarrak hartzaintza ekologikoa eta enplegu soziala konbinatzen dituen proiektu berritzailea aurkeztu dute. Ia 9.000 personak egiten dute lan etxeko langile gisa Nafarroan eta 175 gizarte segurantzan alta emanda zeuden 2008ko iraian. Etxeko langileen 180 emakumeak dira. EH Bilduk Nafarroko zuzendaritza berria aurkeztu du. Miren Zabaleta buru duen taldeak koalizio subiranistak sortu zenetik eman diren aldaketak gogoratu ditu. Nafarroko Gobernua eta Nafarroko Unibertsitate Publikoak proiektu batean elkarlanean ari dira Elizaren barruan sexu abusoa jasan dituzten biktimei laguntzeko. Gobernuak 540.000 euro bideratu ditu Nafarroko nekazaritza eta abeltzaintzako ustiategitan energia eraginkortasuneko jarduerak egiteko. Euskara bidea hizkuntza aniztasuna sustatzeko Europako sareko partaidea da eta sareak gutun bat bidali dio Emmanuel Macroni eskualdeko hizkuntzek Frantzian duten egoeraren aurrean. Biurdana, bigarren hezkuntza institutuko 60 ikaslek biodibertsitatea zuzenean ikasi dute Arga ibaian Iruñako udalaren eta ornitolanen eskutik. Esnaola kontseilariak osasuna, ardoi eta betionak zoriondu ditu denboraldi honetako emaitzengatik. Asteazkenean, arratsaldeko 7etan, Jana Aret idazlearen indarkeriaz liburua aurkeztuko da Iruñako Katakraken, Itziar Diez Beltzurrun itzultzailea bertaratuko da. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar, Abia Kutxak tailerra eginen dute arratsaldeko 6etan geltokin 4 eta 9 urte bitarteko haurrentzat. Gainera, bihar ere, baina Zizurko Erreniega Parkean eta arratsaldeko 7etan kale antzerkia egonen da, kontukantari 2 mendian ibiltari saioarekin. Asteazken goizean aldiz, 9 eta 4 hasita, Eusko ikaskuntzak antolatuta, gure desadostasunak ezberdinen arteko konfiantza lantzen Nafarroan jardunaldiak eginen dituzte Zibikanen eta online. Asteazken arratsaldean, Jaione Urtasunen eskutik, Pontxarekin ipuin anitzak saioa egonen da Iturramako Zibiboxean arratsaldeko 6etan 4 urtetik gorako haurrentzat. Gainera, asteazkenean eta ordu berean 6etan, Zizurko Erreniega Parkean, Pirritx, Porrotx eta Marimototxen amaren intxaurrak ikuskizunaz gozatzeko aukera izanen da. Asteazkenean ere, baina ordu bat beranduago 7etan, Indarkeriaz liburuaren aurkezpena egonen da Katakraken. Eta 7:30etan, Herriko Tabernan Sorkari taldearen kontzertua jarriko dute ikusgai pantaila handian. Ostegunean aldiz, transformatzen dokumentala eta hitzaldia izanen dira Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 6:30etan LGTBI+ aktivistek antolatuta. Eta azkenik, ostegunean ere, baina 7:30etan, Oko Andra Maria plazan Abia taldearen kontzertua egonen da. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Zigor bitartekaritzak pandemia betean 209 gai auzitara iristea eragotzi zuen. Argazkian, asteburuko errekako bainuak erakusten ditu. Gai aldatuz, Ayusok kolongo porrota estaltzeko koroa seinalatu duela aipatzen du.
eta PSOEren primarietan espadas eta santxismoaren garaipena ere nabarmentzen ditu. Horretaz gain, kiroletan Arrasateren 3 urtetan 8 arrobitarren debuta izan dela jakinarazten du. Gainera, urrezko aizkolarien txapelketa Lekunberrin eginen dutela iragartzen du. Eta amaitzeko patinaje txapelketan 21 domina nafar izan direla aipatzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Nafarroan poliziak gutxienez 13 delitu bortitzen egileen DNA bilatzen duela dio titularrak. Argazkiaren bidez aldiz, indultuen aurkako milaka hots batu zirela jasotzen du. Bestalde, Jone Belarra Nafarrak Podemosen agintea hartu duela jakinarazten du Azalonek, eta foru gobernu bat bota zuen Suitzako kontuaz ere aritzen da. Horretaz gain, Nafarroak 30 gradutik gora jarraituko duela azpimarratzen du. Eta kiroletan, batetik Espainiak Eurokopan Suediarekin debutatuko duela aipatzen du, eta bestetik, herri kirolak berriz ere Lekunberrin eta jendearekin izaten direla nabarmentzen du. Gararen azala aztertzena pasako gara. Titularra, birusarekin kontaktuan dauden ikertzaileak ez direla txertatu da. Argazkiaren bitartez, Israelgo ganberak Beneten gobernuari argi berdea eman diola jakinarazten du. Gai aldatuz, bikotekidea hiltzea leporatuta senperen pertsona bat atxilotua izan dela ere jasotzen du azalean, eta amaitzeko eskuina kolonera itzultzen dela nabarmentzen du, zatituta eta indultuen kontra. Eta Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusia, iazko uztailaren 16tik koronavirus kasu kopururik baxuena registratu dela da, 23. Horretaz gain, hainbat gaztek euskararen aldeko borroka indartzeko deia egin dutela nabarmentzen du komunikabide honek. Eta azkenik, etxeko langileen 80% emakumeak direla jakinarazten du, eta ia 40% atzerritarrak. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera joango gara orain. Gaur, astelehenean, ezegonkortasuna nabarmen areagotuko da. Goiza lasaia izango da, eta nahiz eta zeruan tarteka erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak izango diren, giro eguzkitsua izango dugu. Arratsaldean aldiz, bero hodeiak garatu egingo dira, eta trumoi ekaitzak jo dezake, probabilitate handiagoarekin barnealdean, eta baliteke lekuren batean ekaitzak gogor jotzea. Kostaldean, mendebaldeko edo ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, eta maksimoak oroar ez dira 25 gradutik pasako. Gainerako lekuetan, temperatura maksimoak 30 gradu ingurukoak izango dira. Eta bihar, astearteak astelehenaren ildo beretik jarraituko du. Goizaldean, zaparrada batzuk bota ditzake trumoi ekaitzak aldendu arte, baina gero, goiza atsegina eta eguzkitsua izango da. Arratsaldean berriro ere trumoi ekaitzak iritsiko zaizkigu, eta batzuk handiak izan daitezke. Zaparradek batez ere mendebaldean izango dute eragina, baina ekialdeko zenbait lekutan ere bota ditzake. Trumoi ekaitzak kostaldera iristeko probabilitatea txikiagoa izango da. Ekialdeko eta ipar-ekialdeko haizea indar gutxirekin ibiliko da, eta temperaturak berdintsu jarraituko du. Barnealdeko guneetan giro beroarekin jarraituko dugu. Orain, Emaspe kooperatibako Ander dugu hemen gurekin platoan. Kaixo, Ander. Haupa, egun ondo. Nik eta behin eskerrak, zurekin egoteagatik. Eta, gaur etorri gara Emasperen inguruan hitz egitera, eta kontatuko izut pixkate zer da egiten duguna, eta nola funtzionatzen dugun. Eta konta iguzu orduan, zer da Emaspe kooperatiba hau? Emaspe kooperatiba Nafarroan oinarria duen eta energia berriztagarrien kontsumoko kooperatiba da. Planetarekin eta pertsonekin konprometitua dagoena. Pixkate ideia naiz eta egunerokotasunean lan handia duen, nahiko sinplea eta polita da. Guk egiten duguna, Emaspetik egiten duguna da, merkatuan erosten dugu elektrizitatea, eta hori gure bazkideen elektrizitate fakturan diru murrizketa bat suposatzen du.
Eta gero kooperatibak egiten duena da diru murrizketa horrekin, aurrezki horiekin, hiru aukera ematen dizkigu. Lehenbizikoa guk gure poltsikorako gorde dezakegu aurreztutako hori. Bigarrena, proiektu edo gizarte proiektuetan sar dezakegu aurreztutako dirua. Eta hirugarrena, zatitxo bat guretzako gorde dezakegu eta beste zatitxoa proiektutara eskaini. Bale, orduan zein da pixkate kooperatiba honen helburua? Bueno, helburu nagusia energiaren kontsumo arduratsu bat egitea da. Eraginkortasunean, elkartasunean, konpromisuan oinarritutako energia kontsumoari bultzatzea eta eredu sozioekonomiko aldaketa baten prozesu hori bideratzearen alde gaude. Orduan pixkat zuen ardatz nagusiak horiek izango lirateke? Bai, gure ardatz nagusiak horiek dira, gure helburu nagusiena esango genuke energiaren kontsumo arduratsu bat bultzatzea eta sustatzea izanen dela. Horretaz aparte jendea laguntzen dugu eta gizarte proiektutan ere parte hartzen dugu. Eta pixkat duela gutxi ez, Nafarroako elikagai bankuari taloi bat eman zeniotenez, imaginatzen dut, aipatu duzun aukera horrekin ez, aurreztutako diruaren zati bat, ekintza sozialei edo bideratzearena. Hori da, lehen aipatu ditudan 4 proiektu horietarkoak, gizarte proiektu horietaren atzea, bat elikagai bankuaren proiektua da, eta elikagai bankuaren proiektu horretan gure helburu nagusia jendea laguntzea da. Ez bakarrik gure bazkideak, baizik eta 3 pertsona batzuk ere laguntzea. Eta zer dela eta agian elikagai bankua aukeratu zenuten, badago arrazoiren bat? Ez, gure kooperatiban, bazkideak direnak izan daitezke partikularrak, izan daitezke enpresa handi zein txikiak, eta irabazi asmorik gabeko entitate batzuk. Eta azkeneko hauek dira horrelako gizarte proiektuak proposatzen dituztenak. Eta horietako bat izan zen elikagai bankuoko proiektu politori aurrera eramatea eta hortan laguntzea. Eta orduan bazkideek ze modutan kolaboratu dute edo zenbatek parte hartu dute honetan? Bueno, egia esan oso harro gaude bazkideek parte hartzearekin eta eskaini duten laguntzarekin. Eta esan daiteke kooperatibaren ganako konpromezua oso handia dela eta ia erabateko parte hartzea izan dutela. Beraz, alde horretatik oso pozik. Eta azkenean zenbateko diru laguntza edo eman zenieten? Osotara gutxi gora bera 3.200 euro. Eta, gero azalduko dizudanez, zertara bideratuko dute agian, ez? Bai, egingo dutena edo aurreikusita daukatena da aurreztutako emaspera aldatzerakoan haien faktura murriztu zen eta diru kantitate bat aurreztu zuten. Eta diru kantitate horrekin pentsatua dutena batez ere izanen da elikagai bankuak dituzten eraikin horietan LED bonbilla jarriko dituzte eta argindarra ondo erabiliko dute, kontsumo arduratsua eginen dute, eta sare gehiago aurreztuko dute eta beraien faktura horretan pixkat murriztuko dute. Orduan pixkat ez, zuen baloreak ere haiengana transmititzen dira modu hontan? Hori da, guk bilatzen duguna 3 gauza dira. Alde batetik aurreztea, denok buruan daukagu eta aurreztea. Beste alde batetik energia berriztagarriaren erabilera egokia egitea, planeta eta inguru giru osasuntsuago bat izatearen helburuarekin, eta hirugarrena gizarte proiektuetan sartzea eta jendea laguntzea. Horiek dira esango nuke gure 3 ardatz nagusienak. Eta orduan orain etorkizunera begira, ze beste proiektu lagunduko dituzu edo zeintzuk dira laguntzen dituzuen beste gizarte erakundeak? Gu autokontsumoaren alde gaude eta hori proposatzen dugu eta sustatzen dugu. Eta bide horretan, autokontsumoaren bide horretan, bai bakarkako autokontsumoa zein kontsumo kolektiboa bultzatzen dugu. Eta
kontsumo kolektiboaren inguruan, pues, orain sortzen ari garena kooperatiba dira, kooperatiba energetikoak. Eta horren eredu, Nafarroako lehendabiziko kooperatiba energetikoa da, Esparza de Galar herrian aurrera eraman dutena. Orduan, kooperatiba energetiko horiekin bilatzen duguna da, energia erabat berriztagarria sortzea, eta lortzen duguna da kontsumo txikia edo energia kantitate txikia sortzea, eta sortzen duten horiek, energia sortzen duten horiek, kontsumitzaileak ere izanen dira. Horren modu horretan, eguzki panel gutxi batzuekin jende asko probestu dezake eta energia hori lortu. Eta beste alde batetik, pues, ekidin dezakegu gaur egun hain pinpilean dauden energia parke handi horien sortzea. Ze gure inguru giroa eta gure paisaia modu batean edo bestean pixka kaltetzen dutela uste dugu. Orduan uste duzue bide honetikoa zela? Bai, bide luzea eta neketsua izan daiteke, baina geroz eta orokorrean guk bazkidengandik somatzen duguna eta gure inguru giroan somatzen duguna da, pues, geroz eta arduratsuago garela bai energiarekin zein beste planetak ematen dizkigun beste errekurtsoekin, eta bide hortan gabiltza hori uste dugu eta horrela ikustarazi nahi dugu. Bueno, badaudela aukerak, ez zuena bezala. Hori da, bai. Nahi izan ez gero, imaginatzen dut hau ikusterakoan, zalantzak egon daitezkela edo norbaiten interesa piztu dezakegula. Beraz, animatzen ditugu gurekin kontaktuan jartzera, edo deituz, edo web orrialdean ikusiz. Eta gustu handiz haien zalantzak argitzen saiatuko gara, eta haiekin harremanetan jarriko gara. Ez dakit, ez, ja bukatzeko mezuren bat bidaltza gustatuko litzaizukeen, ala zerbait azpimarratuko zenukeen? Azpimarratzeko eta, lehenik eta behin eskerrak, gure lan egiteko modua edo kooperatibaren funtzionamendua azaltzen usteagatik, oso gustora egon gara, eta eskerrak ere hemendik gure bazkideei. Arro gaude beraien laguntzaz eta konpromezuaz, eta hori, besterik ez zalantzak izatikotan, interesa edo badute, gurekin kontaktuan jar daitezela eta gustu handiz erantzungo diozue. Mila esker, Ander etortzagatik eta kontatzagatik pixkat guzti honen inguruan. Ados, zuei, Maite. Beste bat arte egonen gara. Bai. Udalerrietako albisteetara pasako gara. Arangurenen Mutilberako emakumezkoen taldea lehen nazionalera igo dela eta Aranguren Ibarreko udalbatzak harrera egin zien eta lortutako merezimenduaren errekonozimendua ere egin zieten. Bestalde, Askaldegi eta Erretegiak aldez aurreko hitzorduarekin erreserbatzeko ordutegia aurreko eguneko 7:00 10:00 edo egunean bertan izanen dela jakinarazi dute. Eta gaia aldatuz, Aranguren Ibarreko gazteria arloak artista gisa garatu nahi duten gazte guztiei lagundu eta bultzatzeko programa bat sortu nahi du. Horren bidez, artistekin informazioa elkartrukatu eta komunikatzeko kanal bat irekiko da. Eta prekarizazio handia jasaten duen sektore artistiko eta kultural baten profesionalizazioari lagunduko zaio. Proiektuei kalitate artistikoa eman eta aurre egiteko aukera egongo delarik. Programaren hasiera gisa, Aranguren Ibarrean jaiotako edo bertan bizi diren hiri artistentzako deialdia egitea proposatzen dute. Udalerrian artelanak egin nahi dituzten hiri artistak, grafiti egileak, ilustratzaileak edota muralistak bilatzen dituzte. Gainera, ekainean zehar hasiko dira eskuhartze artistiko hauek eta ofizialki aurkeztuko dute Arangurengo artisten programa hau. Horretaz gain, Aranetxeak 2021ko udarako agenda ateratu dagoeneko. Bertan, landa kanpaldiari buruzko jarduera, tailer eta beste hainbat gauzei buruzko informazioa aurkitu daiteke. Adibidez,
Animar uda uztaileko eta abuztuko astearte eta ostegunetan eginen den 12 eta 13 urte bitarteko gazteentzako aisialdi hezitzaileko programari buruzko informazioa dakar. Txangoak, jolasak, tailerrak eta askoz gehiago eginen dituzte uztailak 27 eta 29 eta abuztuak 3, 5, 17 eta 19. Aranetxean, 2008 eta 9 urteetan jaiotakoei dago zuzendua. 30 euroko prezioa du erroldatuentzat eta izen emateak gaurtik ekainaren 18 arte egin daitezke. Eta gainera, Animar Uda Plus ere eginen dute uztaileko eta abuztuko asteazken eta ostiraletan, 14 eta 16 urte bitarteko gazteentzako. Ordutegia 10:30 ordu 1:30 izanen da Aranetxean, eta prezioak eta izen emateko prozedurak berdinak izango dira. Iruñeko udalak bat egin du Nafarroako Unibertsitateko Museoarekin kontatzea ez ahazteko proiektuan. Ekimen hori jasotzen ari da 14 urtetik gorakoek COVID-19 buruzko beren bizi esperientzia kontatzen dituzten idatzizko testigantzak. Bilduma horrek etorkizunerako babestu nahi du esperientzia kolektibo hori, storytelling teknikaren bidez. Kontakizun pertsonalak balioesteko eta pandemiak eta bere ondorioak emozioetan eta gizartean izandako inpaktuaren informazioa biltzeko. Eta hori garrantzitsua izan daiteke etorkizunean azterketak egiteko eta erabakiak hartzeko. Halaber, hedabideek sortutako diskurtso ofizialaren osagarri izanen da. Udalak bizilagunei eskatu nahi die artxibo proposamen horretan parte har dezaten, eta hori erraz egin daiteke proiektuaren webgunearen bidez. Gehienez ere, 4.000 karaktereko testuak izan beharko dira, eta odeitik deskargatu daitezkeen bideoekin, irudioekin edo audio artxiboekin batera joan daitezke. Kontakizunak gaztelaniaz zein euskaraz jasotzen dira, sinatuak zein modu anonimoan, eta proiektuan lan egiten duen taldeak testuetako balizko akatsak berraztertu eta editatuko ditu. Halaber, egilei amaierako emaitza jakinaraziko die eta bidali zuena ez badago ados berriz hartzen halko du. Interesdunek gainera informazio gehiago eskatzen halko dute edo zalantzak kontsultatu. Iruñeko udalak eta Nafarroako Unibertsitateko Museoak lankidetza hitzarmen bat dute hirian kultur jarduerak sustatzeko eta 2021 urtean beste jarduera artistiko batzuk garatzeko aukera ematen duten sinergietan lan egiteko. Museoak kultur erakundea den aldetik, beste zeregin batzuen artean, azken urteotako historia kontatzen duen dokumentu oro erregistratu eta kontserbatzeko betebeharra du. Eta proiektu honetan banakako kontakizun bakoitza gehitu egiten da, iruditeria kolektiboa eta testuinguru soziala eratzeko. Herritarrei irekitako proposamen horrekin batera, kontatzea ez ahazteko ekimenaren mahai ingurua eginen da, ekainaren 21 astelehenarekin, 7:00 Kondestableren jauregian, proiektuaren inguruko azalpenak emateko. Eta gai aldatuz, Biurdana BHIko bigarren hezkuntzako 3 talde desberdinetako 60 ikasle Arga ibaiaren ibilgura gerturatu ziren Trinitarioseko tartera, haientzat hezigarria eta denontzat onuragarria den jarduera bat egiteko. Gabriel Berastegi ingurumen biologoaren laguntzaz eta haien irakasleekin eta Iruñeko udalaren Agenda 21ko teknikariekin batera, udal mugartean datozen hilabeteetan paratuko diren apoarmatuendako 4 tranpetatik bat berraztertzera joan ziren. Izan ere, itxian bizitzeko erosten diren eta itxuraz kaltegarriak ez diren animaliak batzutan ekosisteman aske bukatzen dute eta orduan hasten dira benetan arriskutsuak izaten. Tranpa horiekin harrapatzen diren espezie exotikoetako aleak Ilundaingo basafauna oneratzeko zentrora eramanen dira, haien kudeaketarako. Tranpetan erortzen diren espezie autoktonoen aleei neurri biometrikoak hartu eta argazkiak aterako zaizkie, eta datu base bat eginen da, aleak ibaira bueltatzeaz gain. Urtero, informazio horrekin dagokion txostena eginen da. Hezkuntza proposamena proiektu honen funtsezko atal bat da, eta ikastetxe bakoitzeko ikasle parte hartzaileek eginen dituzten 10 lantegik osatzen dute. Hori horrela, ikasgelan egiten den lanak flora eta fauna espezie inbaditzaileek biodibertsitateari eragiten dioten kalteari buruzko gogoeta sustatzea du xede. Jarduera horien bidez, herritarrak kontzientziatzen jarraitu nahi da, inguruan kaltelarriak eragiten dituzten eta planetako biodibertsitatea kaltetzen duten espezie exotikoak ez erosteaz eta ekosistemetan ez askatzeaz.
Azken 50 urteetan batez beste animalia eta arrainen populazioaren tamaina 160 murriztu da, eta 7.000 animalia eta landare espezie inguru izan dira legez kanpoko merkataritzaren xede. Proposamen hau irekia da, eta oraingoz Biurdana BHIk eta San Francisco ikastetxe publikoak onartu dute. Bigarren zentro horretako lehen hezkuntzako talde batzuk antzeko jardunaldi bat eginen dute. Bertatik bertarako saioez gain, ikasgelan hainbat gai landuko dira. Besteak beste, tranpak egitea, eztabaidatzea, muralak egitea eta proiektuaren emaitzak analizatzea. Ikastetxeetan, halaber, proposatuko da proiektua aurkeztea, kartelak egitea, artikulu zientifikoak elkarlanean idaztea eta jardunaldi bat egitea lanaren emaitzak ikastetxe osoan zabaltzeko. Orain, etxe hontako kolaboratzailea den Patxi Urrutia dugu gurekin platoan. Kaixo, Patxi. Egunon. Zer moduz? Oso ongi, tezu? Ongi baita ere. Gaur ere, beti bezala 1000 gai, ez? Ditugu aipatzeko. Bai, bueno, gizarte bizi batean bizi garenez, gauz berriak egunak desberdinak izaten dira. Bueno, ez dago gaizki, ez? Gai pilpilean dauden gaiak ere aldatu egiten dire. Bueno, hori ongi dago, ez? Nola bai? Bueno, bizitasuna badela berdea irakusten du. Eta, bueno, ze gairekin hasiko gara? Nahi duzu, ni uste dut gaurko gunean ezin dugula antzi, azkeneko asteburua baino lehentxeago gertatutako ikaragarrizko gauzak. Eta gehien bat hor, bueno, naiz atzo, jakin genuen Xenperen ere gizon batek bere emaztea hilduela, baina hilketa ikaragarria, itxusia, ezin ulertua, astakeria hutsa izan da Kanarietakoa, ez? Aita batek bere bi alabak hiltzea, bere emazte hoia, nolapait ere, mendeku hartzeko bere emazte gaiaren aldetik. Bi umetxoak ez dutenak inolako errurik, ez dutera inorik alterik egin, eta horiek hola hiltzea, eta gainera gaiztakeri guziekin pensatzen alden lan eta aurrikuspen puntu ilunenekin. Zeren eta, bueno, berak azkeneko ordutan egin zituen bere semeak, bere alabak hilta gero, egin zituen gauza bat ideitu, bertze ideitu, gero zirrikak apaindu, batu lotu itxasuan bota, da ikaragarrizko zerbait. Nik ikusia dut pelikula bat badago, Alain Delon gaztea zelai protagonista egiten zuela, eta horrelako zerbait gertatzen zen, norbait hilta botatzen zuen karga batekin itxasora, itxasora ez dut urtegi batera zela. Niri markatu ninduen gure pelikulure, baina gure zen azken finean beraien edo kinki batzuen arteko asuntuak ez hemen, guraso bat bere umeekin horrelako gauzak egitea, eta nik ezagit, nik uste dut, orai box eta hauek haidire hemen ez dagoela sexu indarkeria edo ez dela holakoa, indarkeria arrunta dela, eta nik uste dut hori denak hankazko itipatu behar ditugula eta buru belarri sartu behar dugu gai hau aztertzen. Onartezina da, oraintzen ikusten nuen erkidegoan egunero 15 salaketa bat direla indarkeria sexistari buruz, ez. Nolabait ere, neurriak hasi behar jartzen, ikusten zen neurriak hartzen aldiren, eta hori marra bat jartzen. Onartezina da, gizarte, ez dakit, hainbertze eskubide, hainbertze bitarteko bere eskura dituenean, hori baino gehiago ez erabiltzea eta hori baino gehiago ez irakustea, eta exigitzia ere hemen gertatzen diren gauzen inguruan. Eta ez dakit beste gai bat, ez, agian izan daiteke argiaren prezioa igo dutela. Bai. Ezke, gero eta gehiago ari gara ikusten ere politikan gezurra dela nagusi, zeren eta edabideek dituztenak normalean, erten alduten nahi dutena, eta ez dago irri egiten duzu, ez nahiz telebista honi buruzari, telebista honi buruz, eta ari nahiz. Eta gero eta gehiago ari dira, nahi duten erraten, nahi duten egiten, inolako zentzurik gabe, inolako duintasunik gabe, ez? Gezurre bota, falsokeriek nahasi, eta ze pasten da? Pasten da gero, edozein gauz egin dezaketela. Begira, oraintxe bertan, argiare igo egiten dute. Iberdrola,
Iberdrolak, 2019an, izan zituen 3.000 milioi euroko etekinak. Bueno, zertaz igo behar da argiaren prezioa. Norbaitek ja azaltzen duen zertaz igo behar da, negozio batean bilatzen duzu, negozio egiten dutena bilatzen dute, etekin zerbait, bizimodu bat, kapritxo batzuk, ez, hemen ari gara 3.000 milioi Iberdrolak, ez? Eta oraindik ere, laguntzak ematen dizkie politikariek. Gero, kusten dugu berze gauzatxo bat tarteka, horrelako ministroia fitxetu duela ez dakit zein elektrizitateko enpresan, eta 1.000 euro urtean sartzen duela sakelera lehiotik begiratzea 5 minutuz hilabetean zehar. Eta horrelako gauzak egiten ari dira. Baina onartezina da argiak hola igotzea, argia beharko zuen jeitsi. Prezio baino jeitsi itxuskeria normaltasunez hartzeko, baina argiakin gertatzen denare da denetan gertatzen dena. Eta hor badago bertze detailetxo batera azpimarratu nahiko nukela. Irratian, hoiekin hemen egiten diren argiekin eta egiten diren horiek, igoerak dizeten dire normalean denentzat berdin, kilobatio igotzen da bai pobreindeko eta bai aberatsendeko. Eta horrelakoetan, normalean kapitalistek edo patronalak edo ez ditu salaketak jartzen. Ez da horren kontra irainka hasten, zertaz? Bueno, pues denek berdin kobratzen gaitute, baina ez da berdin, zerengatik zu 1.000 irabazten badut, eta nahi 2.000 irabazten badut, zuri gentzen dizute eguneko 50 niri baino gehiago. Zer gai ordaintzeko orduan, ez? Eta, klaro, horrela ari gara, eta pobre gehiu izorratu, ministroiei dirutza eman, eta enpresarea handi multinazional horiek gainera ez dituzte zergak ordaintzen, eta, bueno, pues hori utzi libre, guri jartzeko nahi dituzten zergak, eta, bueno, pues gure miseria mantentzeko, ez? Eta hori dena, edabide handietan eta ezin da eztabaidatu, hori gordetu egiten dute, babestu egiten dute, berri horiek jendeak jakin ez edin, eta, bueno, pues, beraien etekinak eta beraien negozioak aurrera ateratzeko. Bueno, argiaren prezioa igo dela denok dakigu, ez? Bai, baina ez zertaz, ez zergatik gero erraten dute zertaz. Eske argiak garestitu eginda, eske Frantziatik ekartzen du, ez zuek lapurrutxe zaretelako zorainik eta gainera nola politikoak alde dituzue eta gero kanpainak egiterakoan horiek hor dituzue, diruaz hornitzeko zuen kanpaina, pues horrela ari zarete, baina horrek ez du hankaik ez buruik ez deuz. Bakarri da gizarte bat non inolako balorerik, balore sozialik errespetatzen ez den gizartea. Eta hori bizkertean, gure barnean dugun biztertean, horrelako gauzak izanen ditugu. Eta pixkat Madrilekin jarraituz ez, asteburu honetan manifestazio bat izan da. Hor duzu bertze gauza bat ere antzekoa prentsaren bitartez zenolako astakeriek erran daitezken eta mantendu daitezken indultua. Ikeragarrizko injustizia dela indultua ematea Katalan liderrei. Bakarrik boto eskatzeagatik zigortuak izan direnak. Ez zule pentsatzen bat hildak utzi dituzten bidean. Ez, bakarrik erreferendum batean boza emateagatik, horrengatik bakarrik. Eta dirudi, hemen ez dela inoiz hori gertatu, nik ez dut inoiz ikusi salaketa edo mobilizazioak indultu batengatik. Hemen badugu kasu garriena da Segundo Marei. Segundo Marei baitu zuten. Segundo Marei hil behar zuten. Kisua erosi zuten bere gorpoa gero erretzeko. Azkenean, atrazen bizirik. Bera babestu zuten Guardia Zibil guztiak, libre, ez ziten ez da epaitur egin. Eta arduradunak, Barrio Nuevo eta hau, 2 egunez egon ziren kartzelean eta indultua berehala zen. Eta indultua etzen delitua orduan, etzen gauz txarra orduan. Erraidut, inork ez genekigun ere zenbat indultu ibilki ziren, oraiak egin ditugu, beste zenbaitzuk erandi gutelako zenbat indultu egin zituzten, bai Felipe González, bai Aznarrek eta bai ez. Eta orai, unekin, nola egiten alduten kanpaina politiko bat eta nahasten alduten populazioa eta gehien bat ez dut utzi nahi pentsatzen baiziken eta bihotzetik taupada gogorra botatzen, pues hori heldu zaizkigu, inbertze denbora unen inguruan gabitzela. Eta hoi da Madrilen egon zela. Madrilen ez da deus arraro, deus importantziaikoik, deus ez da agertzen, ez da bai da honetan.
Oin oso normala da. Bueno, eta ja Berrio Nuevoren kasua. Berrio Nuevo epaitu zuten segundo Mareiden bahiketa eta hilketa saiatzeagatik. Guadalajaran sartu zuten, Felipe Gantzen besarkatzera, baina etzen, ez da egon zen kartzelera magortzegun, eta indulto. Bigarren aldean, diru espeziala, gobernua dituzten diru espezialak edo, horiek erabili zituela bere suegroaren ferreteri bat ordaintzeko eta negozioa hunditzeko. Pues, sartu zuten kartzelian, amagortzegun, eta kalera indultuarekin. Eta hirugarrenez, berriz ere beste zerbaiten arpatzu dut, eta berriz epaitu, kartzelera gamberzuela. Eta eskatu zuen atzeratzea, zeren eta jubilaziorako behar falta zuen hilebete bat hemen, eta konpontzeko paperak eta bertzuela denbora gehiago. Mantzioten denbora, sartu zen barrura, egon zen ez da nik igual aste bat, eta kanpora. Eta orai, heldu dire suekoak, Felipe González, ez da gino, eta Aznar, eta hori denak heldu diretera, hemen ezin dela onartu, baina hau zer da? Erra nahi dut, gaina urpeia behar dut, berraiek egindakoak gero bertzei salatzea, ez hori egina. Eta hori dugu, eta atzo Madrilen gertatu zena, hori izan zen pixka bat. Eta karo, orai bertzak gauza bat, nahi dut egin, Belgikako Balduinok egin zuen bezala, Balduino zen Belgikako erregea. Eta Balduino zuen andre bat, deitzen zena Fabiola, eta hemen posten zituen oporrak, hemen txetxauri. Gaztea zelaik, otaztun xuxen. Hor, zein zuen Balduino Belgikako errega? Kristau zintzoa, kristau zintzoa. Belgikako errege etxea da munduko aberatsenetarikoak. Zertaz, Kongo belgako ontasun guziak Leopoldo Belgikako erregearenak zirelako. Berak hartu zituelako. Eta gainera oso ezaguna berezi izan zen, zerengati norbait arpatzen bazuen diamanteren bat edo bezera mala bere kabuz, eskua mozten zion. Eta orduan, baziren hainbertze eskumots Kongo belgan, horrelako gizon kristau batek egindakoak. Eta hau, egin behar zuten Belgikan onartu zuten abortuaren legea. Baina nola bera kristaua zen ezin zuen errege bezala ezin zuen lege hori sinatu. Eta erregearen sinadureri gabe legeak ez zuen baloreik. Orduan zein zuten? Erregeak dimititu, 6 orduz dimititu egon zen, orduan sinatu zuen akordioa eta berriz pastu zen errege izatera. Eta hori, antzeko zerbait egin nahi dute hemen ere eskuinekoak, horrekin gai horrekin, indultuarekin. Dire gauzak, astakeri hutsak eta pesazu, ni aurra nitzelaek, ez zagon universitaterik, inorrez ginen universitaterak, eta ez genazki guana inbertsako duen, gaurko egunean, inbertze internet, universitate, zaizer eta bakizer, eta jendeak ez algara konturatzen horrelako astakeriak egiten ditugula. Ez que hori, harrik eman behar genien, hori denai, horren inguruan solasien ari direnai. Ez que ez du ez buruik ez belarrik eta gehien bat ez du logikarik. Baina horrela bizi dira. Eta presoen kontuarekin jarraituz ez, euskal presoen inguruan ere, hemen berri hon bat eman behar dugu, nolabait ere Mediterraneoko kartzeletan ez dago euskal preso politiko gehiagorik. Aurrera pausu importante bada, nahiz eta oraindik bertzein ameka egin beharra ditugun, baina oso importantea da. Eta oso importantea da horrekin batera, atzo eurenegu, nola dizen hau, lehen parlamentari izan dakoa, hor presoetan eta oso mugildua dagoena, presoen gaiak eta, horre itzen etxetatako, horrek erraten zuen azkeneko boladan, gaurko egunean legedia aplikateko balitz, ja gehiena kanpoan izango lirateke. Baina, hemen ere gauz bereziak egiten dituzte, nahi dut. Euskalduna bazara, preso bazara, ordan kristoin delituak dituzu bertziak ez. Aiztion errandut. Hemen badire bi bahiketa desberdin gertatu zirenak. Bat, errandu da Aiztion, segundo Marei, eta bertzea berriz Burgosko kartzeleko, nazun izena, flako bat argertu baitzen. Hoi, bat baitu zutenak, kartzela zigorra 20 urte, ez da izen bat, kantzerrekin ilurren atrazen, gero hiltzen,
Eta etzen, ikeragarrizko delitua zen, eta oino ere horra atratzen dute tarteka horren fotua, horren argazkia. Eta hemen berriz, segundu marei egin zuten, segundu marei atrazen desegina bere preso ondegitik, Asturiasen zeitu Santanderen gordetu zuten, ketxun Kristo eta behar hiltzen, horren ondorioz hiltzen. Bat da, kristoin baiketa, kristoin delitua, eta bertze berriz dauzez. Ezke, horrela bizi gara, seguntan horka egiten dituen gauzak, hasten dira hor telebistan popopon, bate botatzen du ideia bat, denek hartzen dute egibeletik, eta ja, gezurra hundienak hauek egia bihurtzen dituzte. Eta hemen ere, berdin euskal presuekin, dispersioarekin kristoinak egin dizkigute, sufriarazi, la de no te cuento, ez? Kartzelea berezietan, lehenengo graduan, denetan eta, karo, hainbeste preso gehienek, hainbeste urte barnean dara mazkitela eta, ja, 3 ordenak betea dituzte, bertze hainbeste 30 urtetan goiti ganatire, bertze hainbeste eritasun senda ezinak ere bat dituzte, eta hori denak aplikatuko balira legediak agintzen duen bezala, gehienak kanpoan izango dira, baina, bizkitartean hauek sufriarazi egiten dute, begira zazu. Badago estatu unten, hemen Kanariesen eta hemen paralelo bat egingo nahiko nuke, nahi dut, haunitzek bere ideia da bertziari sufriaraztea. Kanariesekoa hilditu bere alabak, bere andreoia sufriarazteko. Eta hauek ere mantentzen dituzte presoak ez arriskutsuak direlako ez da deus ere, bakarri sufriarazteko. Ja, aski da, ez? Noizpeitere zentzuko pelajeko jendeak bihurtu oteko gara, ez da gizepazten den, baina badago linea kontinua bat, horrelako hausnarketak egiten dituena, eta badirudi gaina kristoin deskubrimentuak eta egiten dituztela, hor kristoin aurkikuntzak hor badituztela. Baina, behintzat ez, aurrera pauso bat izan da. Bai, oso importantea gainera, eta pesatzen dugu gainera horren ondotik bertze batzuk ere etorriko direla, eta ja alik eta laizter aldatu egingo dela egoera, eta ja dena kanpoan izango direla. Beste batean zatuzten hori komentatzera, ez? Eta ez dakit beste gai batekin jarraituz, eta ere legeekin lotuta ez, hemen Nafarroan euskararen inguruan gertatzen ari dena. Eske berdin. Badago hemen podere faktiko bat zeinek. Lasatzen bali medu, bastakeri bat, lotzen dire hortara eta ez dute gehiago arrazoiatzen. Toide gazten dena euskararekin. Euskara genozidioa izan da hemen, eta da euskararekin gertatzen dena. Genozidioa. Eta hori edozein liburutan, edo bada bat berezia, hemengo parlamentari bat idatzia horren inguruan, genozidioa terminoa hori erran nahi du. Herri bat deskulturalizatzea edo kulturaren zati handi bat kentzea, debekatzea hori hala da. Eta hemen, euskararekin egunka urtez kendu egin digute, eta, bai badago zenbait gauz, baina oinore lotuta gaude. Begira, esaten dute, oposaketetan eta baldintza berdinak ez dituztela euskara dakitenak eta erdera dakitenak. Errentzo goza bat, mediko bat behar dela herri batean, orduan, ez da berdina, berdina da, jakitea edo ez jakitea. Horai, zazalpena. Nastu zaizu. Dena den, hauek, nola zen, galdera? Euskararen... Bai, euskararekin daude buru belarri hor, makurtuek eta nola badakiten, eskuinari kalera ateratzeko eta arrazoi handiena da edo gaitza handiena izan daiteke euskara agertzea, horrekin, eta atope horrekin nola da posible horrelako gauza gertatzea, onartezina da horrela egitea euskararekin, baina badago beste gauza bat. Hemen erreligioko irakasleak ez dute azterketarik egiten. Hauek kristau izateagatik eta arzapezpikoak bedeikazioa emateagatik sartzen duzte lanera. Inolako azterketarik egin gabe, igualdad de oportunidades delako hoi, inoiz ere ez dute erabiltzen. Eta hoi da, eta bertzen euskararen, adibidez, norbait mediku gamar badu baztanet, euskara ez da beharrezkoa. Eta erreligioa sartzeko, baina erreligioa ideologia sartzeko da. Eta hor sartzen dira. Zertizu, berriz ere kontradizioak, baina kontradizioik eragarria, lotsagarria gainera. Gauz hori nola onartzen aldituzte.
Eta euskara, pues bueno, pues desberdintasunak egin behar dire, erreligioko irakasleak hartu behar ditu zenean ere, azterketa bat denei berdin, nahi duen guzi berdin. Ni ezin naiz aurkeztu hietara. Nik titulazio badut, baina ezin naiz aurkeztu hortara zertaz. Zeren eta, bueno, pues nire ideologia, beraiei ekin bezen protopota, egingo ninduk ez, unitzetan egin duten moduan, ez? Zuri ideologiaren arainbera bakar-bakarik hasten dizute, baina zau zer da? Pues horrela ikusten dugu gaur hainbertze gauz, hor daudela, bueno, kontraesanekin. Bai, kontraesanik eragarriekin, eta, bueno, badirudi hemen, bueno, dena konpondu ditugula, dena justua dela, dena ez da zer dela, baina konturetzen gara, gizarte uni kristin aldaketak eman behar diozkagula, horrelako gauzak, jende inteligenteak ezin ditu jasan, horiek bota egin behar ditu gure saetxetik. Igual ez gara inteligenteak orduan. Ez dira jakin, ez? Bueno, eta bestetik, orain adibidez ez, txantrean aparkatzeko, arazo bat izango dugu, bueno, arazo. Behirizuzu, hemen ere zerga berri behar badago. Atzo, bueno, badago movimendu bat sortu dena txantrean jakin bezen. Bueno, beste zonalde batzutan ere, baina. Claro, horren zer suposatzen du, txantreako dene behar dutela zerga bat ordaindu, zerengatik tarjeta izateko Iruñan dugun bezala, pues hor behar duzu, tarjeta ipatu izen baden. Ez da, bueno, eta behar duzu egin. Bueno, pues hori zerga bat da, baina zerga bertan dene berdin ordaintzen dugu. Kadillak bat izan, edo belomotor bat izan, dene berdin ordaintzen dugu, ez? Bueno, kotxe txar bat izan, dene berdin ordaintzen dugu, ez? Eta, bueno, pues hoi nahi digute jarri, txantreak, alde batetik, diruarena, ez? Osea, que, bueno, pues zen edo, dirua bildu. Eta, bueno, pues hartu, bai, gu ere, nik zergen igueraren alde nago. Baina nik nire zerga iguera nahi ditut, gehien irabazten duenak, gehi ordaindu dezala, ere dut. Nik hogeia egiten badut, bertzegere egin zatela hogeia. Ez naski, nola nire hogeia hauniz den, ez dute, ez, porcentaia mantendu. Eta ikusiko dugu. Eta, bueno, pues hori nahi dute. Eta horri buruz ez dut inoren zuen, bueno, jende normalai bai, ez dute ordaindu nahi hori. Baina beste handi hori beti protestatzen duten horiek berdintzaile, ez hori. Eta gero beste gauza bat, hemen politikan gertatzen dena. Berrikuntza zerbait zehazten baduzu, hemen alkateak, bueno, ez da genik jangoikoak xuxenean edo zerutik ematen dion horrelako pentsatzeko molde zuzen bat edo, animeleko liskarrak antolatzen ditu edo zein problema badagoelare. Hitz egin aholko biztanleekin, eztabaidatu beraiekin, ikusi ze proposamena den oberena, ikusi berai zer iduritzen zaien, parte hartzea, eztabaidatzea, bekatu ikaragarria bihurtzen dute. Eta horrekin ere hor dugu, igual ez da arazo handi, baina da, ikaragarrizko prozedura da, salagarri, eta bueno, hemendik baztertu beharra derrigorrez. Behingoz, politikoak hasi beharko lukete, eskuinekoak eta suekoak, hori dire hor, beti hor daudenak mantentzen gezurra eta miserie, hori beharko lukete, lehenbiziko gauze biztanleen ganagan, edo txantreako horreik egin den plataforma hori edo, pues horiekin hitz ikusi, non dauden gaitzak, non dauden hobekuntzak, eta denen artean hor zerbait erabaki, baina, bueno, hemen, hala da, hemen, ni naiz alkate eta nik erraten badut. Urdin hoi, xuria dela, berdin du, xuria bihurtzen da, eta kitxo, eta inork ez dut duzerran berri. Eta aski da, horiek borrokatu behar ditugu horrelako jarrerak. Ea, aurkeztu beharko zaren, alkate. Ja, beranduzko. Kafia pastu zitzairan aspaldi. Etorriko da beste norbait. Bueno, seguro bai. Eta pandemiaren inguruan, ze iritzi duzu nola da kontua? Bueno, badirudi lasaitzen ari garela behintzat, psikologikoki nik uste dut animereko lasaia hartu dugula, horrein tartean ere pixket tarteka gozariren bat ere berdin egiten aldugu, eta zerbeza bat hartu ostaturen batean ere bai. Tokia badago behintzat? Bai, eta zenbait gauz, uste dut, polik erigela baino ni, badago gauz bat oso urduri jartzen hauena, eta da, ze demonio ari da gertatzen pandemiako asunto hauekin, ez? Begira, hildakoen erdiak jubilatua dire, residentzietan zeudenak. Eta nik erraten dudana da, hainbertze jende hil bada,
eta zenbait erresidentzietan inorrilez bada, eta bertze batzuten inbertzil bait dira. Nik nahi dut, lehenengo gauza nahi dut, azterketa oso serio eta profesionala, non argituko gaituen zertaz gertatu den hori, ze akatsak izan diren, ze bertutiak erabili diren, baina oso importantea jakitea nondik etorri den, zer, non utz egin dugun, hori dena jakitea zertaz. Bertzen noizbait ere horrelako egoera balima da izintu horreko ikaspena, izango ditugu ja aurreratuak eta egiten alko dugu. Eta egin dute, bai, hor, xaharrak eskil berzuten, bai, baina, segun batzuten hildire inbertze, bertze batzuten ez. Eta horrek nola azaltzen duzu desberdintasun hori? Hor badago berze zerbait guk ikusten ez duguna, eta bueno, ez gara nor gainera hori deskubritzeko, baina, eta hori da nik eskatzen dagoena, eta nik uste dut, eta hori gainera, ari dire, inbertze berri eraikitzen, karo, bat zizuren edeki dute, bertze hor dago Paulesetan, bertze bat Sadar ondoan, eta karo, zertan ari gara, eta zertaz ez dugu, ez ditugu, ez dago lakoz negoziorik, zer dago atzean horrelako gauza gordetzeko, ez? Nik uste dut, beharrezkoa dela, inbertze jendek, heriotza triste bat izan dute, eta guk ezin dugu orai egoera berdin mantendu horrelakoa gerta daitekenaren esperoan. Behar ditugu guk ere, lehenagotik ikertu eta neurriak hartu. Eta uste dut hor, hankasartze ikaragarri bat egiten ari garela, eta bueno, pues, hasi beharko dugu horren inguruan ere buru belariz bizitzen ere. Guk horrelako bitartekoak izeki gauzak, aztertzeko gauzak, ikesteko gauzak, ikusteko gauzak elkarrizketatzeko, eta horrelako gai batean, hain importante inbertze jende hilduen horako egoera batei, ez dugu guk inolako garrantzirik ematen aztertzerako orduan. Aztertu beharko litzateke, ez? Nik uste dut behintzat, baietz, egiz beharko dela, eta bueno, pues aldarrikatuko dugu hor. Pentsio duinak aldarrikatzen ditugun moduan, eta orai argia indarraren fakturaren jitxiera ere defendatzen duguna, pues beste neurri bat hartu beharko dugu, erresidentzietan aztertu beharko da zer egin den orain arte, zer egiten ari den eta zer egiteko asmo dute. Aldarrikapenak behintzat ez dira falta. Ez, zoritxarrez ez. Bueno, eta ez, aipatu nahi zenuen beste gai bat, ere zen, bataion, nola da, basko-espainol... Bueno, pues, betikoa dut, hemen memoriari buruz egin behar da, eta ez da izer, eta barkamenak eskatut, ez da izer, eta Bilbon badago mutil bat Josu deitzen dena, pues orai 40 urte gertatu direla bere hil zutela, bere ama egunero aldarrikatzen zuen bere semearen nondik norakoak nahi zuela jakin deus eta deus jakin gabe hil zen, ez? Eta bueno, badirudi zerbait egingo diotela, baina hau ere berdina da, badaude zenbaitzuk, bueno, kristoinak eta bi direla, ez da izer, bueno, pues atentatu batean hil zituztelako, ez da izer, baina bertze haunitzek deus ikusteko horik ez zutela inon ere, eta poliziak eta bertze batalion eskuin muturreko taldeak eta ere hil zituztenak, horiek ez dira, horiek ez da deuspasten, horiek ez dute sentitzen, horiek ez dakite deus berririk, ez? Eta, bueno, pues horrelako gauzak iduritzen zait oso, bueno, pues salagarria direla, eta, bueno, pues hortan ere agitu behar dugu. Badugu, gizarte hau hobetzeko kristuin lana badugu. Gaina, bueno, asko ez, hitz egin da horri buruz memoria, ea denen memoria ala bakarrik izan. Bai, karo, bakotxa badu bere memoria, bakotxa, karo, zuk eta nik ez dugu igual pensatzen, ez ditu bizipen eta pentsatu gure tartean hildakoa balima ditugu oraindik ere, seguntan non, baina, bueno, bakotxa bere memoria gordetu behar du, eta bere memoria babestu behar du. Eta, bueno, eta gero, bueno, pues, hauek nahi dutena da, mendekua, bueno, pues, hoi, ez digo, astion hartan genuena, neska aurroiekin pastu dena, ez? Mendekoa gatik, nik agintzen dut, eta nik hemen erain du zer egin behar dena, zer usten egin behar. Horrela ez goaz inorat ere, baina, bueno, tartean gu sartzeko eta gure ideiekin buelta emateko gizarteari, bueno, pues, aukera izanen dugu. Eta bai, aipatu nahi zenuen beste gai bat, ez? Ere zen hemen Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Bueno, pausu bat, nik uste dut hau polita dela. Bueno, pedofiliaren inguruan, hemen gertatutakoari buruz, unibertsitateak, Nafarro Unibertsitateak, bueno, pues, ikerketa bat egin behar duela pedofiliari buruz hemen zepastu den Nafarroan. Eta nik uste dut Nafarroa zen fraile eta pezen konbentute zuena Estatu Espainiarrean liderra absolutua zena. Hau zen, bueno, hemen religioko talde guztiak bazuten etxea hemen, zeren eta, bueno, pues, Nafarroa
zen cuna de vocaciones erten zutela beraiek, horri bilegela beste batzuk ere. Eta horiekin, eta ez da kasurik agertu, 4-5 bakarrik agertu dira, hor argazkietan tabla, eta hori unibertsitateak hemen horrelako azterketa bat egin behar duela, uste dut oso importantea, eta hori ere argitu behar da. Zergatik eske aski da, apezak ere beraiek egiten dutena dena ongi dago, bertsak egiten duguna dena gaizki dago. Klaro, beraiek zer egin dute, zertako ez dituzte beraienak, gainera hartzen dute. Gero, derecho kanonikoekin, epaituko ditugu ez zuek, derecho zibilekin, zuek ere kartzelara, mutiko gaixoak, zuek ere, claro, hemen zuek delitua dire horiek. Eta delitu bali behir horiek zuendako zertaz ez. Eta beraien artean babesten, eta beraien artean apezpiko eta horiek denak babesten, hau zer da? Aite zeinduak ere bazidu dira, zer nahi egin behar zuela horreko aite zeinde, baina meka, sasak usi duela egieska, diskurso aldatu du. Eta horrela gabiltza, baina, dena den nik uste dut importantia dela, eta zalantzari gabe, Nafarroan hainbertze kasua agertuko direla, zergatik ameka urtekin eramaten zituzten umetxoak, eta ehunka ziren, denetik gerta diteke. Orduan argituko dira? Zenbait behintzat bai, zalantzari gabe zenbait bai. Bueno, hoi ere aurrera albiste, hau behintzat albiste ona edo erdi ona behintzat. Bai, araxe. Ez dakit, beste gairen bat aipatu nahi duzun, ala... Nik uste du ja horreikoak, zerrenda osoa... Gure entzuleak ere aspertuko dire. Bueno, ez dut uste, ez? Azkenan gai desberdin asko. Bueno, orduan, hemendik 2 astetara... Hemen txegongo naiz makurrik ez bada zeurik. Gustora gainera. Bueno, zure esperoan egongo gara. Hale, nire esker. Zuri. Hale. Beno, gaurkoz, hau izan da guztia. Eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.